Elorrioko Txintxirri ikastola da. Gure herriko familia euskaltzale talde batek orain dela 56 urte sortutako kooperatiba. Gure ikastola herri onurako kooperatiba bat da. Une honetan 250 familia baino gehiago gara bazkide. Horietako gehienak bazkide aktiboak eta beste asko bazkide laguntzaileak. Ikastolan 260 ume ari dira ikasten une honetan. 0 urtetik hasi eta 16 urte bitartekoak. Beste 113 ikastolekin batera, Euskal Herriko ikastola kooperatiba Europarreko kide gara. Euskal Herri osoko 7 lurraldeetan hedatuta dagoen sarea. Fagor herrigintza egitasmoarekin bat eginik, proiektu bikoitza aurkeztu nahi dugu. Teilatu bizia. Teilatu bizia haur hezkuntzako eraikinaren teilatu berria da. Eraikin egin zutenean, negutegia kendu behar izan zuten, eta oraintxe berriro egitea pentsatu dugu. Horretarako, perimetro guztia hesiz inguratu behar dugu, ikasleak eta umeak seguru egoteko. Hortuak lantzeko gurasoen eta amama eta titeren laguntza izango dugu. Usta jasotakoan azoka bat egingo du, eta bertan lortutako diruak gobernuz kanpoko erakunde bateri emango diegu. Beste herrialde batekin elkartasuna landuz. Teilatuaren bestalde honetan eguzki panelak jarriko ditugu. Elorrion sortu den Arginola kooperatibako bazkidea gara, eta gure ikastolako teilatu energia garbia egiteko erabili nahi dugu. Energia hori ikastolan erabiliko dugu, eta soberan dagoena Elorriko bizilagunek erabili ahalko dute. Guztia posible egiteko ezinbestekoa zaigu Fagor taldearen elkartasuna. Eskerrik asko!